Esperientzia gu etorkizunarekin eta konkretoki Gipuzkoa laben, pixate abiatu gera, ba, horrengo gizartearen pixate, analizi bat egiten badugola perspektiba pixkatekin, konturatzen gera aro aldaketa batetan sartuta goela buru belarri. Bai. Gauza asko ari dira aldatzen, eta honek ekartzen digu ba, oso estenategi konplexua, eta era berean ba, erronka berri edo dilema berri batzu erantzun beharra. Ingurunera behiratzen badugu, gure inguruko enpresak oso estenategi lehiakorrean daude sartuta, oso estenategi konplexuan, osako globalizazioak sortu duen estenategi horretan, honek lanean eta enpleguan ere etengabeko aldaketa da, sortzen ditu, teknologiak aurrera begira pixat diotenez ba, aldaketa esponentzialak ere ekarriko dizkigu, gurean daukagu jada baita krisi pixat ekologikoa edo ekologiko-energetikoa, eta horrekin batera ba, aldaketa klimatikoaren erronka, eta guzti honek egiten dabilena da pixat orain arte daukagun ongizate egitura hori ba, igatzen jutia. Bai. Honen aurrean ikusten dugu beharrezkoa ba, tresna berria garatzea, erronkei berri heltzeko, eta batez ere ba, pixat guk heldu digu konkretuki Gipuzkoa laben barruan pixat lurraldeko pixat diagnostiko partekatua osatzeko edo bizio partekaturi osatzeko ba, tresna berriak abian jartzen. Bai, eta igual konkretuki ba, bi aipatuko nituzke, bi lerro jarri ditugu martxan, bata da ba, ikerketa ekintzaren bidez diagnostiko pixat partekatu hori o narratiba partekatu hori osatzea eta eragileekin bat egitea, eta bigarrena izango litzateke ba, formazioaren bidez espazio bat sortzea bizio partekatu hori, lurraldeen erronken gaineko bizio partekatu hori sortzeko eta eragileen artean ba, saretzeko.